kantuan, baita zua, baita zugeak ere, eta horiek ere agertuko dira urrengo poema. Baina ez da, bide poema izango, baizik eta poeta eta filosofo batena, justu 1800an, Londresen, interesez egindako literaturan klasiko bat idazten ari zena. Simon Taylor Coleridge, eta idatzi zuen poema luze eta garrantzitsu gura, zan, Marigel Zaharraren bada. Marian Fitok ezagutzen duen nik, baina beto nola itzuri zan poema hori. Bueno, kartzenak egin den, Joseba Zaharraren eta eta uno, ibiltzen zan nola berzio ezberdinak pasatzen, hor, egon den, artean, hor, mitxel zan azkentan, da beste batzuk bat zuten, eta, bueno, azkenean horra finkatu izan betiko kodelitzen berzio. Poema luze denez, eskuragarri duzue argiak magun gunean, osorik, bakarri pasarte bat irakurriko dizuegu. Baina, bueno, argiak ezagutzen duzue perikezia, bidai bat buruzkoa da, itxasoz, abiatzen dira bidatzenetik, eta bidaiaren erdian, marinelak pekatu bat du, albatros bat, txori erraldoi bat, hiltzen du, erailtzen du, motiborik gabe gainera. Eta geroztik historia bihurtzen da, mendeku historia bat. Naturak mendekua eskatzen dio marinelari eta bere itsaskidei. Albatrosa noski simbolo baten, simbolo bat gisa irakur daiteke eta izan da. Irakurriko dugu bigarren ataletik, pasarte luz motz bat, nun mendekua hasten da eta hasieran itsasoa bare geratzen da eta itsasontzia ezin da. Marigel Zaharraren balada esan bezala, poema luzea da, eta amaiera nahiko baikorra du. Hemezitzigarren mendearen hasieran gaude, eta kultura ingelesa baikorra dela, esan genezake naiz eta laister romantizismoa datorren.
baina irakurtzen badugu, adibidez, poemaren amaiera, ba, ikusten dugu dena ongi ateratzen dela, marinela salgo ateratzen da bere agunturatik, zergatik, ba, naturari adierazten dion maitasunarekatik. Esaten du, hobeto bete duenak, hobetu egiten du otoitz, gauza guztiak, handiak eta tipiak maite dituena, eta bar, eta bar. Beraz da, amaiera baketsua eta bakezalea. Baina bakezalea izatea ez da horren erraxa, gauza, du asko ondatu da, berreon mende, berreon urte hauetan. Eta zaitasunari buruz, zaitasun horri buruz, horako poema bat idatzi duen. Ez hil inor. Ez hil inor. Erraz da esaten. Baina dena hil egiten da, zerbaiten ondorioz betidanik. Norbea bizirik irautea da, eragotzinako suizidio bat, eta inoiz ez behin betikoa. Beleari, eutxiko balio, organo bakoitza hilko zituzu. Ez dut inorri, erraz da esaten, baina gero gerokoak ikusi. Ez hil inor. Amar manamendu guztien artean, horra hor, bete ezin dugu bakarra. Errazten aldu, jakintza bidea da, erreligioak edo filosofiak esan bezala, ospitaleak, albinan fakultateak eta elizak. Bihotzarreak, bazkari gozoak baino jakindu ideio eskuratzeko balio du, edo tabiak batera doaz ezin bestean. Ez, ez eta ez. Minak ezin baitu baleko hausnarketa behartu. Gure bidaiak aurrera egiten du, itxasoan Inglaterra iritsiko da. Gero eta Dover izeneko hiria, portua eta itxasa oso formatuak, pare-parean Frantziako kostaldea dutelako. Han, 1841an, poeta bat, Matthew Arnold, eta honek poema formatu bat idatzi zuen, Dover Beach, Doverreko ondartza. Gainera, itxasoak badu zeresan handia Donostiko errekatearekin. Zer, hemen antolatu den mundako ikastaroan Jose Luis Orella irakasleak planteatu zuen hipotesi bezala, ingelesek Donostia erre zutela besteak beste Kompainia Gipuzkoana de Caracas sede nagusia hemen zegoena txikitzeko eta Kompainia bera eraman nahi izateko trafiko guztiarekin eta komertzio eta dena Londresera eta hala gertatu zen Kompainia Gipuzkoana de Caracasa eraman zuten Londresa Donostia erre zutela Donostia eta itxasoa, itxasoa eta beraz, poema honetako giroa ez da lehenakoa ezain baikorra, kusuko duzuen ez, beretzigarri mendearen erdian gaude, eta gauza asko aldatzen ari dira Europako kulturan. Gizakia, ezagun, bakarrik geratu da unibertsoa. Jainkoa, hitzek esan zuen moduen, hil egin da. Eta poema honetan idatzea, itxasoren ondoan idatzea nabarmen dago, pentsaera hori, garritasun hori. Dover Beach. Itxasoan bare dago gaur gaurera, baina gora, jarri aider, itxasarte gainean.
antzia doatean argiak bilbilka desagertu egin dira. Inglaterrako itxasabarrak zutik daude, erraino eta zabaio, badia bezaia. Zatoz bilore, hau aize gozoa gaurroetakoa. Itxasoak, ilargiak zoar ditutako lurrekin, korpo egiten duen bitx errotik entzu. Horra, arribilen horro garraskaria. Olatuek mugitzen dituzte aurrera, atzera, itzulera, goiko adarrera jautiz. Hasi eta bukatu eta berriz ere hasi, segida tartaratian gutxitu egiten da. Tristuaren nota eterno. Miseriaren doraberak eta dezizkioan gogora. Pentsamentuaren doiuan ere, aurkitzen dugu iparreko itxaso urduan. Fedearen itxasoa ere, lurraren ertz borroia inguratuz, bete-betean zen noizbait. Hor datza, diadema birbiratxu dugu bezala. Baina orain, soinik entzun dezaket bere horro malenkonia txunduzera. Atzerantz eginez, gau aizetarantz, egi monotono zabaletarantz, eta munduaren harri biluzetarantz. Oi maite, izan gaitezen benetako elkarrekiko. Amets lurralde baten modura batzan, gure munduak horren ugaria, horren ederra, horren berria, ez du ez bozkariorik, ez baitasunik, ez argirik, ez zirurtasunik, ez bakerik, ez laguntzarik oinazerentzat. Eta behen gaude, lautala laiotzean legez, alarma eta aizte erasona aziz iguraturik, gaur ez armada ez jakinek talka egiten duten bitartean. Eriotzak biologikoki berdintzen baitu, ez politikoki. Irabazleen oinazea eta galtzaileena ezin baitira berdinak izan. Botere egiturek min ematen dieten minak ezestatu egiten baitu. Botereak ezin du onartzen ez dituen miniz galderarik onartu. Estatuaren zat, boterearen min izaera biztaraziko duketen minek baitirateke minegarri erdiak. 2013ko abuztuaren 31ka ziurazki interesia izan zen hemen gauden guztien zat, ez da? Niretzat, horretzat ere bai, egun horretan lagun baten ezkontza ospatu genuen, hemen Donostian. Eta oroitza ezkontza horien, oroitza berekin, eta baita ere irakurri dugun Coleridge-en poemarekin, eta baita ere Matthew Arnold-en poemarekin denak berriroren nahastuta, beste poema bat sortu zen. 2013ko abuztuaren 31ean. Hemen ere, armada ez jakinek talka egiten zuten bitartean, gauez eta egunez, bazegoen, uraren gainean eta zeruaren azpian, hiri bat. Non gaur, ezkontza bat ospatu den. Esteritara gonbidatuak, kanoikadak, uniformeak, zaldiak eta kazetariak. Dena, bat egin da Donostian. Eta resila zegoen tokia, utxune bat dago. Bule barra. Duela 200